Bueno, ba, ni txilera maitasunagatik etorri nintzen, e, Buenos Airesen nengoela neska bat ezagutu nuelako, eta hemen, ba, bueno, soriones edo soritzarrez e, giro oso gatazkatzua topatu nuen, eta nire pekatu handia anarkista eta hemengo jatorrizko herriarekin, maputzekin solidarioa izatea izan zen, eta hori dela eta kartzelatik pasatzea tokatu zaitu. Bele! Kaixo, eh, guztiok, hemen nago etxean, nire espetxe honetan. Gaur e, eh, Kataluniako lagunbi etorri zaizkit, eta, bueno, aukera bat eman didate zuekin apur bat hitz egiteko. Eta gero zuei eleraseko die dizkizuete irudiok. Eta, ba, bueno, zuetako askok jakingo duzuenez, ba, bueno, hemen Txilen nago edo beste modu batean esan da gian zuzenago esan da Gualmapun nago, Maputze herriaren bihotzean. Eta e, hemengo herri honetan dagoen errepresio bortitza ezagutzea tokatu zait. Nire pekatu handia ba, bueno, lurronetan debekatuta dauden e, pentsamendu mota bi adieraztea izan da. Alde batetik nire pentsaera anarkistaren berri ematea eta bestetik guzti zapalduta dagoen jatorrizko herriari, maputze herriari elkartasuna adieraztea. E, Laster, bueno, badakit, han ekintza oso polita prestatzen ari zaretela, eta, bueno, danok e, dakizuen arren aukera hau ere aprobetsatu nahi dut e, zue idan zenbat maite zaituzte dan. Errepikatzeko, e, zuetako batzuei zuzenean esan izan dizuet batzueta, baina seguru nago beste batzuek ez dira entzun olakorik tarte honetan, eta berriz errepikatu nahi zuet zuek gabe oso zaila izango zela honi guztiari aurre egitea eta eman didazuen maitasun guztia modu baten edo bestean itxuliko <laughs> dizue dala, asko, asko izan da. Eta, ba bueno, segi indartzu, ez naiz hasiko izenak esate ze asko zarete, eta segi indartzu. E, nire bihotzean zaudete guztiok. Eta, ba, bueno, datorrena datorrela ni jarrituko dut amesten dudan mundua eraikitzen lagundu nahian, ondo daki zuen Musu... ¡Elle! Hola, hola a todos. E, eh, como veis, estoy aquí en mi casa prisión. Hoy me han venido a visitar unos amigos catalanes y me han dado la oportunidad de de grabar algunas palabras para haceroslas llegar Como sabéis, bueno, estoy aquí prisionero en mi casa por cometer dos graves delitos en, este, en esta tierra, que es el Gualmapu, el que está regida por, por leyes eh, chilenas. Mis dos grandes pecados han sido pues, manifestar mis ideas anarquistas y mi solidaridad con el pueblo mapuche, que está totalmente machacado en su propia, en su propia tierra. Y yo sé que ahí hay mucha gente que bueno, que estáis preparando ahora para dentro de poco un, un bonito acto de apoyo. Eh, sé que tengo el apoyo de, de muchísimos de bueno de vosotros y de vosotras. Y el vosotras tendría que recalcar, porque el apoyo femenino creo que, que está siendo del más importante en todo este tiempo. Y bueno, algunos de, y algunas de vosotras ya me habéis escuchado directamente agradeceros, deciros cuánto os quiero y qué importante está siendo todo el amor que estoy recibiendo desde que ha empezado todo esto, pero sé que hay otra mucha gente que estáis ahí detrás y a los que no de una forma u otra no he podido llegar directamente y a todos os quiero pues dar las gracias. Pediros eh, también mucha mucha fuerza y que sepáis que yo de una manera o de otra voy a seguir siempre luchando por ayudar a, a crear el, el mundo que muchos soñamos. Así que un abrazo enorme y un montón de. de besos a, a todos y todas las que estáis ahí conmigo. Bueno, Argueta Garbi es. está... E, batzuek hori guk hori pentsatzea nahi dute, baina nik uste dute ingurura begiratzea baino ez da behar ikusteko enpresek e, zuzendutako mundu badean bizi garela eta herriaren e, erabakiak ez direla sekulare ere aintzatartzen. Hemen botere batzuk e, dira guztiaren e, nagusi.